Santurtziko portua inoiz baino biziagoa dago. Lehen Ingalaterrako labeetako burdina ontziratzen zen. Orain berriz, milaka tona txatar industrial, soja, ikatza eta sartu eta irten dabiltzan edukiontziak dira hemen nagusi. Ikaragarrizko obra egin dute portu honetan. Handia da dena. Modu honetan, itsasoari kendu zaio lehorrak beharrezkoa zuen tokia. Kristalauen atzean ezkutatzen da, abran mugitzen den guztia kontrolpean duen anaia nagusia. Hementxe, Bizkaiko golkoko salbamendu eta kontrolerako dorre moderno honetan. Inguruko itsas trafiko guztia kontrolatzen da hemendik. Ontzi laguntzaile hauek, itsasontzi handiak porturatzeko beharrezkoak dira. Gainera, hemen egiten omen dira Europa osoko motorerik indartsuenak atoatzaile hauentzat. Santurtziko arrantza portu txiki eta zaharrak tinko eusten dio bere izaerari denboraren joanari men egin gabe. Zorionez, oraindik ere goza dezakegu txingarretan erretako sardinen usainarekin. Aspaldi galdu zuen ordea Santurtzik bere arrantza tradizioa. Gaur egun Serantes mendiaren magalean zabaldutako hiri trinko eta zaratatsua da. Sardina saltzaileak jadanik, ez doa oinez Santurtzitik Bilbora ibai ertzetik abesti ezagunak dioen bezala. Orain, oinezko arruntak ibiltzen dira joan etorrian. Hau Areeta da. Jatorrizko izena Portugaleteko Areeta. Orduan Portugalete baitzen inguruko hirigune nagusia. Nork pentsatuko zuen orduan, Duna, Padura eta Areatza inguru hura, gure herrialdeko bizimaila onenetarikoa duen lekua bihurtuko zela. Areeta, Bilboko aberatsentzat udarako eginiko lehenengo urbanizazioa izan zen. Txalet txikiak ziren, lorategidunak. Zugatzarteko arboladia ere, ahaltsuen familiak bere kalesan zuhaitzen itzalpean paseoan ibiltzitezen eraiki zen.
Olgeta eta aisialdirako gune hauen artean daude neguriko etxe dotore ikusgarriak. Etxerik ederrenak dira. Arkitekto ororen ametsa. Bankariak eta ontzi eta mehatzen jabe dirudunak ona etorri ziren bizitzera, eta ez soilik uda parterako. Hauxe izango zuten urte osoan bizileku. Horregatik izendatu zuten ingurune hau negu uri, neguko hiria alegia. Abrako itxaskluba, aristokraziarentzat baino etzen lehen, eta erregea bera ere bertako kidea zen. Orain kirolportu berria ere hortxe dago. Aisialdirako 11 aukera ematen dituen Olgeta lekua da. Ereagako hondartzan igeretxe dugu. Lehen bainuetxea izan zena, hotela da egun. Hondartza honen gainean, labarrean, oraindik zutik dirau negurin eraiki zen lehenengo etxeak. Ikusten ari garen hauxe da, Isasiren etxea.